Atzo, azaroak 25, genero indarkeriaren aurkako nazioarteko egunaren arira, milaka lagunek hartu zuten parte Euskal Herrian, indarkeria sexista gaitzesteko egin zituzten mobilizazioetan. Arratsaldean, manifestazioak izan ziren hiriburuetan, eta mobilizazioak eta bilkurak hainbat herritan, Zarautzen eta Azpeitian kasu. Egoera zen jarrera jasan ezin eta oekarri hauen aurrean, emakumeok ez gaude inor salatuko gaituen zain. Indarrak batu eta gu geuk defendatuko dugu geure burua. Autodefentsari ekingo diogu, erasoen aurrean erantzun egingo dugu. Honetarako, garrantzizkoa da emakumeok jasaten dugun indarkeria maila kolektiboan ulertzea. Emakume bat erasotzen duten bakoitzean, emakume guztiok erasoko bagintuzte bezala baita.